Gaurkoan gobernantzaren moduluan, kooperatibagintza ditu tituluan, Lagunaroko babes sozialeko egitasmoa ezautzera ekarri dauz, eta hortarako Carlos Maza eta Kontxi Benitez gonbidatu dauz. Guri interesantia pentsatzen jaku kooperatibistak daukuen babes sozialerako sistema ondo ezagutzia, eta hemen luze eta zabal esplikatzen dabe, eta oso detailera eta oso pedagogikoki eta ulergarri, eta horregaitxik gonbidatu dauz, eta gaurko saioa eurak gidatu dabe. Oraingoan Lagunaroz aritu izan garenean, egia da, kontatu izan ditugula, normalen kontatzen ditugun gauzik, nola funtzionatzen diren, zemototako prestazioa ditugun, edota nola finantzatzen garen, baina era berean fokoa jarri nahi izan dugu zein printzipiotan oinarritzen den, zergaitik sortu zen Lagunaro bere garaian, zeintzuk dira gure egunerokotasunean erabiltzen ditugun edo jarraitzen ditugun printzipioak eta horiek nola isladatzen diren sistema beran. Aditu tituluan aritzen den jendearentzako ene buruz oso interesgarria da, nahita nahi ez Lagunarok egiten duen rola sistema kooperatiboan oso importante dalako, izan ere elementu integradore bat dalako, kooperatiben arteko elkartasun tresnarik handiena ez bada, handienetariko bada, eta hor oso rol importante jolasten do, eta jendeak ezagu desan oso interesgarria iruditzen zait.